Noizbait galdetu zara nondik datozte eta zertaz osatuta dauden gure ibaiko arrokak? Guk bai, eta horretarako arrokak bere bidean proiektua martxan jarri dugu. Gure taldekideak esan duen modura, gure proiektuak bi helburu nagusi ditu. Lehenengoa hautatutako arroken jatorria ezagutzea, eta bigarrena haien konposizioa ezagutzea. Eta hori, nola ezagutu dezakegu? Etorri gurekin eta erakutsiko dizuet. Ondo da, lehenik eta behin arrailueko arantzadiko meandrotik arroken bilketa selektibo bat egin dugu. Honetarako, hainbat mailu desberdin erabili, osotara larogeita zendagin bildu ditugu. Ondoren, laborategian azkartzen. Arrokak jaso ondoren beharrezkoa da laborategian garbitzea, lokatza eta bestelako hondakinak kentzeko eta lagin puru bat lortzeko. Arrokak sailkatzeko bi metodo erabili ditu. Alde batetik, azido kloridrikoaren metodoa. Erabili duguna jakiteko ea arrokek karbonatoak dituzten edo ez. Karbonatoak baldin badituzte eferveszentzia egingo du, bestela ez du egingo. Bestetik, hiltzearen metoda erabili dugu arroken gogortasuna ezagutzeko. Arroka amarratzen bada, gogortasun txikia izango du margotzen bada baina. Behin probak eginda, bi multzo handitan sailkatu ditugu, arrokak eta mineralak. Gainera, multzo bakoitzak taldetan banatu dugu arrota motak banatzeko eta osotara 17 talde sortu ditugu. Alde batetik 13 arroka mota aurkitu ditugu eta bestetik 4 mineral mota. Behin gure lehenengo helburua ezagututa, orain gure bigarren helburuarekin has gaitezke. Hau da, gure arroken eta mineralen jatorria ezagutu detzakegu. Honela, idena geobisorearen laguntzaz, gure arroka eta mineralak Nafarroako mapa batean aurki ditzakegu. Mapa 8 kuadrante ezberdinetan banatuko da. Arga ibaia hasten den tokitik, arrokak jasotako Arantzadiko meandrora arte. Gainera, gizakion eragina ikus dezakegu Arantzadiko meandroan, 96 arroketatik 15 jatorri antropikoa dutelako, adibidez Adreilu zatiak. Honek agerian uzten du gizakiok ingurumenean dugun eragina sortzen ditugun hondakinak ongi kudeatzen ez ditugulako.